Belaunaldi berrien euskalduntzean funtsezko pieza izan da hezkuntza azken hamarkadetan, baina zenbait alderritan atzera egiten hasia da. Ikasleen euskara maila da kezka iturri nagusietako bat. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan esaterako, DBHB-ko ikasleen 53%-ek ez dute lortu erreferentziazko euskara maila. Horri buelta emateko, eskolaz kanpoko jardueretan jarri dute arreta batzuek, eta gomendatu dute horiek euskalduntzeko. Izan ere, hainbaten ustez, hezkuntza euskaraz jasotze hutsa ez da aski ikasleek behar besteko euskara maila izan dezaten, eta hura erabiltzea erabaki dezaten. Horregatik, zenbait elkarteren laguntza ezinbestekoa da egoera hau aldatzeko. Kirola Euskara Ahoan eta Euskal Abentura bezalako egitasmoak adibidez, beharrezkoak dira gazteen euskalduntzean eragiteko. Aurrera pauso handiak dira kontuan izan da kirola eta lagunarteko erlazioak direla Euskara gutxien erabiltzen den aisialdi eremuak.